Petranka makilarka. Kaixo lagunak gustatzen dut itxasokoa bezalak, niri bai eta pirataren novela pirenak interesgarria horregatik apuntatu behar dira abelitera. Horrela, teoriolakia baiarazko abentura bizi pasa zaitez gure bulegotik eta zure ametsa beretazko egingo ditugu. Bueno, bani itxasorako bazuek bitartean Petronka makilarkaren historia Ni oso pirata famatua naiz, eta Petranka makilarka dut izena, ja, ja, ja! Niri ziklope deitzen didate, piratarik beldurgarriena, jo, jo, jo! Nire dena nizko da, ikamusten zuntzik dumetean nahi. Ni iristen, egerrenak. Ni malena zirena naiz eta nire gozkutzen di horrengen antzeko bat. Nik Valentin izurda naiz, maderaren launa. Horizi, bestela, zumatik batu zen. Zertan ari garen ba? Zerlatan, arregena nabarrakatuko garen. Noski, berak esango entzute, nun daukan izkute ezta? Noski. Urrea, perla, bitxia, ja, ja, ja! Iso, hortxe dator. Naita ere ez genuke, aukero berik izango harrapatzeko. Orain! Lehorretik 10 kilometro daude eta dago beste Itxasontzi. Oso ondo bizkor, gumetik barrekabea zaitu. Beste pirata bezala nabil, beti altxor baten bila. Zera nahi dut, guztiak nerea izan dadila. Ja, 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 ja! Ji, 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 ja, ja, ja! Galdutan berri bat zaizteran, ju, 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 ja, ja, ja! Guztiak beldurtzen ditu, je, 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 ji, ji, ji! Petrankaren laguna naiz, jo, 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 ji, ji, ji! Inork ezin digu irabazi! Petranka, ekarriko aldizu harrapatu dugun neskatxa? Ekarri bai. Zu, alzaitu horrek etorra da? Bai, zer, azkaran ezuan alziko. Txintxoa bazara, ez dizugu minik egingo. Zura itaka etxoa non izkutatzen zuen jakin nahi dugu, bestek ez. Ez dakit, baina jakin babanu ez nizuek esan. Zan zerbait dut horrek, bestela itxasora botako zaitu! Kapitana, 10 kilometro daude. Zortziatzen barruki? Ez du inor, zure iritziz eskatu, zure lanera! Eta hau berriz hitzik esan gabe. Zaude lasai, ez narritu eta ez dezagun norra pizka bat. Azkar erabaki, marrazoak goza dira eta ja, ja, ja! Niko nahi, izik alderako direnik. Niko nahi, nire laguna, zergatik zaude pirata gaitza betun da. Baina lagunareko zaitzen honetan, aspaldi. Eso, egun batean. Iragaren eta
liskarreko ondo heldu. Traidorea, zer egin duzu? Zergatik askatu duzu? Mila de abru. Atxilotu zen ziklope, gero marrazoi botako diegu. Zar barrura, kakazu madarikatuan. Gracias.